Agur argi, gaur kutsa bat eginen dugu kartoizko karatu batetik abiatuz. Eta nola eginen dugu hori? Ogoi zentimetro aldeko karatu batetik, lau erpinetan berneoriko lau karatu kentzen ditugu. Eta gelditzen den forma horrela plegatuz kutsa bat erekitzen dugu. Kentzen ditugun lau karatuen izaria aldatuz geroz, desberdinak izanen dira erekiko ditugun kutsak. Kutsa horiek volumen bera dute? Ea zer diozun. Bi kutsen volumenak konparatuko ditugu. Baina nola eginen dugu horren egiteko? Lehen kutsa dilistez betetzen dugu. Ados! Eta dilista horiek bigarren kutsara isuriko ditugu. Hori bera. Bigarren kutsa ez da betea. Haren volumena handiagoa da beraz. Badea emaitza horren baieztatzeko beste manerarik? Bai, bi kutsen volumenak kalkula ditzakegu eta zenbakiak konpara. Lehen kutsaren erekitzeko 2 cm aldeko karatuak kendu dizkiogu kartoizko karatuari. Kutsa paralele pipedu zuzena da. Haren volumenaren kalkulatzeko formula hau da. Oinarriaren azalera bider altuera. Oinarria, karatua da. Karatu horren aldea hau da. Hogeiken 2 aldiz 2 centimetro, eranai baita 16 centimetro. Eta altuera 2 centimetrokoa da. Beraz, kutsaren volumena 512 centimetro kubikokoa da. Bigarren kutsaren erekitzeko 4 centimetro aldeko karatuak kendu ditugu. Kasu horretan, kutsaren volumena 576 centimetro kubikokoa da. Kutsek volumen ezberdinak dituzte. Ados, beraz, volumena aldatzen alda kutsa batetik bestera, nahiz eta beti 20 centimetro aldeko karatu batetik abiatu. Eta kentzen diren karatu tipi horien aldea olaino handitzen bada, kutsaren volumena alaberan emendetuko da? Metodo bera erabiliko dugu, bederatzi kutsa desberdinen aztertzeko. Lehen kasuan, karatu tipien aldea zentimetro batekoa izanen da, eta kutsa batetik bestera zentimetro batez emendatuko da. Bederatzira heldu arte. Bederatzi kutsa horien volumenak kalkulatuko ditugu eta emaitzak taulan idatziko. Karatu tipiaren aldea zentimetro batekoa delarik, lehen kutsaren volumena 324 centimetro kubikokoa da. Jadanik kalkulatu dugun bezala, alde hori 2 centimetrokoa delarik, 512 centimetro kubikokoa da bigarrenaren volumena. Taula osa dezagun bide beretik segituz. Taulari behatzean, ohartzen naiz 3. kutsaraino volumena gero eta handiago dela eta kutsa horretarikara tipitzen dela. Baina nola egin segurizateko 3. kutsa horrek duela volumenik handiena? Galdera ona. Emaitza horien hobeki aztertzeko, grafikoz adiraziko ditugu. Eta nola egin genezake hori? So egizu. Karatuen aldeak absisan kokatzen ditugu.
Ados, eta bolumenak ordenatuan. Horra lehen puntua. Bigarren puntua hemen kokatzen da, eta joan zina. Badirudi volumenik handiena 588 zentimetro kubikokoa dela. Taulari behatuz pentsatu ginuen bezala. Segur zara, 3. eta 4. kutsen artean den tarte hori hurbilagotik azter dezagun. 9 puntu koka genitzake jadanik erabili dugun metodoari jarraikiz. Bigarren taula hau osa dezagun 9 balio berri horien adierazteko. Eta puntuak grafikoan koka ditzagun. Zaude, baina 9 puntu berri horietarik 6 ustezko punturik gorena baino gorago dira? Bai, horrek eran nahi du 588 zentimetro kubikoko volumena ez dela handiena. Hala baina, taula balio handiagoak agertzen dira, ala nola 582,5 zentimetro kubikokoa. Ahatik, bi aldiz berpetua ez egiteko, ez dugu segurtatuko azken balio hori dela volumenik handiena dena. Azkenean, emaitza zehatzaren erdiesteko ohartzen naiz lehen 9 puntuen grafikoan kokatzea etzela aski. Egia eran, nahi bezain bat emanik ere, ez gara segur punturik aski izanen dela. Halere garbi, ez genituzke puntu berriak beste balioen artean kokatu behar? Gure grafikoa zehatzagoa litzateke, ez duzu uste? Arrazoi duzu argi. Puntu batzuk gehi ditzagun beraz. Segitzen badugu infinitu puntua gehitzen, agertzen den forma kurba bilakatzen da. Azkenean, kurba eder hori da egoeraren grafikoz irudikatzeko molderik egokiena. Gure buruketara itzul gaitezen. Grafikoari behatuz, baieztatzen aldugu 582,5 zentimetro kubikoko kutsaren volumena handientarik dela. Ahatik, volumenik handiena duen kutsa dela egiaztatzea besterik da. Ikusi dugu kutsaren volumena karatu tipiaren aldearen arabera aldatzen dela. Badea beste egoerarik nun magnitude bat beste baten arabera aldatzen den? Bai, anitz kasutan gertatzen da. Adibidez, merkatuan lursagarrak erosten dituzularik presio aldatzen da masaren arabera. Masa, kilogramo batekoa delarik, presioa 2,5 eurokoa da. Ontsa duzu. Beste adibide batzuk heldu zaizkit gogora. Pertsona baten goratasuna adinaren arabera aldatzen da. Autoen frenatzeko distantzia abiaduraren arabera aldatzen da. Hori bera. Kasu guzi horietan badirudi lantegi batetik pasatuz magnitude bat beste magnitude bat bilakatzen dela. Kutsaren adibidean, karatu tipiaren aldearen luzera kutsaren volumen bihurtzen da. Merkatuan, masa, presioa bilakatzen. Pertsonaren adina, goratasun bihurtzen. Autoaren kasuan, abiadura distantzia bilakatzen. Badea hiztegi berezirik bilakaera horren izendatzeko? Bai, preseski. Lantegi hori, funtzio izena ematen zaio. Bigarren magnitudea lehen magnitudearen arabera aldatzen baita. Funtzio. Zergatik itzoli? Zeren erdaraz erraten baita,
La taille varie en fonction de l'âge. Le prix varie en fonction de la masse. Ah, orain ulertzen dut. Lantegian, sartzen diren magnitudearen balioei aurrekariak erraten zaie. Transformazioaren antzinekoak baitira. Eta orduan, lantegitik ateratzen direnei, irudiak erraten zaie? Transformazioetan bezala? Bai, laburbiltzeko, funtzioaren izendatzeko letra bat erabiltzen da. Hemen, F. Sartzen den balioa letra batez ere adierazten da, gehienetan isa. Eta irudia, isaren arabera aldatzen delako, honela agertuko da, F isa. Kutsaren adibidean, kutsaren altuera isa letraz adierazten da. Balio horiek aurrekariak dira. Eta irudiak volumenen balioak. Oinarriaren azalera bider altuera. Hogei ken bi isa, karatu bider isa. Hau heldu da, F isa berdin, isa bider parentesien artean, hogei ken bi isa, karatu. Funtzioaren adierazpen algebraikoa da hori. Beste molde batez adieraz daiteke balio taula erabiliz. Goian aurrekariak, Azpian irudiak. adibide honetan, bosten irudia, bosteun da. Irudikapen grafikoan aurrekariak absisan dira. Eta irudiak ordenatuan. Horra beraz, funtzioaren hiru irudikapenak.